Amaiur askatasunaren ikur gauden ziur gazte eta zaharrak ez jakin eta zur Eskutaturik gelditua da harri zaharren tartean mendean zehar txit gorderikan goroldioen azpian baina izanen da denbora bat izango aldagian guztiok zutik lortuko dugu agertu oiu bizian Euskal Herriko askatasuna Amaiurko gazteluan. Nafarroako independentzia bazango herri aldean jokatu zuen azken borroka 16. mendean. Borroka harrek badu segido jarraipena gure artean. Xabierko zaldun eta lagunek idatzi dute ekinean. Euskal Herriko askatasuna Amaiurko gaztelu